zeaten edo ez, mediku kontsultan parte hartu behar dezuenak, ikastolakoak etorri, jarri zuen aulkitan. Ikusi duzue, Osakidetza nola daun, adibide garbi xamarra izan da. Mediku kontsultan ondoren, jarraian, igerik eta ikastaro bat ikusiko dugu. Hor zuti zaten gurasoak, nahi badezue gora, era bat utzi daukazu eukaldia, beraz, nahi badezue gora nesili zaitezkete. Ikastolakoekin, jarraituz, igerik eta ikastaroa.
txanda eta eskolakoak, Jesusen bihotatik, Flemina ingo edo salto, prez baldin mazaudete, etorri eskola aldatu nahi dugu, nunbait eskolan ez daude guztua, aldaketa batzuk proposatzeko etorriko dira, kaso nahi dunak lan erra dauka. Saiatu politik kantatzen, bai? Danak bai esan ez dut, eta gero sekulakoa baian, bale? Politi, Lega, nahi zuenian, prest jartzabetenian, zuena ditza, bale? Etorri eta mikrofonotikan gertu, bale? Lega. Gure eskola, ondo ez dago inora, gure eskola, nahi dugu gola, egunero bostu zian esegita, ingurune euskera eta matematika, nahi dugu zenketa, nahi dugu musika, irakasle hauen materetorika, gure eskola, ondo ez dago inora, gure eskola, azkarre egin duela. Eta eskerak marran jartzeko nesaketen, ikusten zu ez da? Zuzerua erkiraz gau. Eta azkenengo esketxa, presta bete, plazan ezkea ados jartzen jarri diogu izenburua, batzuk futbolian egin lehente, beste batzuk saskibeloian, beste batzuk horniete hartuta. Hilo bat. Erori gabe joentzat,
hasi aurretik ez da entzun dezuen, ondo ditu animal txupatxusa esan duela. Eta hoen berakoan esan due, adios txupatxus. Ez den sekula, zorzion ikaslea ezkaz sekula apostu galdu. Nere hilobek urte osoako txupatxusak izango ditu aurtene. Zenbat ensaio eta gero urbitasunak zera egiteu. Oso ondo alare, Oso ondo. Baina? Ea ba, eta despegidako bertsoa, sarerakoa ikastolakoek, oan eskolakoek. Hauxa despegida eta gero ikastolako 5. mailakoak eta Flemengo 6. mailakoak etorriko dira. Egunon. Jarri luze, ba. Bueno, esan zaizuen bezala, udara politia izan da dila eta ondo segi, eskerrik asko etortzeagatik eta zaindu. Beste bat arte, aio!